Egunon lagunak, zuekin Urreta ikastetxeko Galdakao irratia. Gaur urtarrilaren 26 da asteartea eta 3. bat mailako ikasleek eskainiko dizuegu irratsaio hau. Lehenik Goranek esango digu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar. Lidiak jantokiko menuaren berri emango digu. Eta ondoren txiste bat kontatuko digu Ikerrek. Kirolak eta urte betetzeak ere izango ditugu. Kirolei buruzko albiste batekin hasiko dugu irratsaioa. Atletik galdu egin du Valencia aurka. Zuzaeta egin zuen Bizkaitarren lehen gola, baina Negredo buelta eman zion partiduari 2 gol sartuta. Adurizek penalti bat huts egin zuen, eta epailea gulpegiri egotzi zuen. Atletik 8. dago sailkapena. Lidia, zer dugu gaur bazkaltzeko? Gaur janaria gozoa dugu jantokian. Arroza tomaterekin, patata frijitua eta postrea jogurra mandarina edo laranja. Gogoratu bazkari guztia bukatu behar da, osasuntsua delako. Basauri, Bilbo, Galdakao, Etxebarri, Arrigorriaga eta probintzia osoko informazio lokala egunero bidebietairratia.comen. Gorane, esango aldigu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar? Gaur eguraldi ona dugu eguzkia eta noizbehinka hodeiak. 15 gradu daude kalean, baina bihar euria egingo du. Ez ahaztu euritakoa hartzea kalera atera aurretik. Mana, mana. Mana, mana. Mana, mana. Eta ian aurretik txiste bat kontatuko digu Ikerrek. Ade guztiok, ea txistea gustatzen zaizuen. Gizon bat txori dendara sartu da, eta lodo elebiduna eskatu du dendaria hanka bakoitzean soka bana zuen. Bat erakutsi zion. Eskerreko sokatik tira eginez gero euskaraz hitz egingo dizu, eta eskuinekotik tira eginez gero katalanez. Aizu, eta bietatik tira egiten badiot, galdetu zion bezeroak, eta loroak erantzun zion. Zozo alakoa, lurrera joango naiz, mokoz aurrera. Eta txistearen ostean amaitzeko urteak zeinek betetzen dituen esango digu Raulek. Gaur Jonen eta Maiaren urtebetetxea da. 10 urte betetzen dituzte. Ondo pasa zuen egunean eta ea opari asko ekartzen dizkizueten. Zorionak zuen lagun guztion partez. Hau izan da dena laguna. Segi Galdakao irratia entzuten egunean. Gero arte, Bonaparte.